Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiera. Gaurkoan, bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengo guri bost taldeko Iker eta Ander izango ditugu, Zirrara izeneko haien lehenengo lan luzea aurkezteko. Horren ondoren, 6 elkarteko Maite Ziganda izango dugu proiektuaren inguruan hitz egiteko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1622an, Euskaldunen eta Bikuinarren arteko gerra hasi zen Potosin, egungo Bolivian, Juan Urbieta Euskalduna hil zutenean. Biharamunean, Euskaldunak kalera atera ziren hilketa mendekatzeko asmoz. Bikuinak eskualdean bizi ziren Espainiarren izen formala zen. Zerrorrikok zilar meategien kontrola lortzeko nahia izan zen gerraren arrazoia. Ameriketako konkistari esker, Boliviako zonalde horretako ekonomia eta politikaren nagusitasuna Euskaldun batzuen esku zegoen, Espainiako proiektu imperialistaren barruan. 1913ko egun berean, Emily Wilding Davison, ekintzaile sufragista hil zen Ingalaterran. Egun batzuk lehenago, emakumeen boto eskubidea aldarrikatzeko egindako ekintza batean zauritu zen, zaldi lasterketa batean erregearen zaldiak harrapatuta. Hil arte, hainbat ekintza egin zituen emakumeen boto eskubidearen alde, eta 9 aldiz izan zen espetxeratua horregatik. Azkenean, ideia horien alde, bizia bera ere galdu zuen. 1957ko ekainaren 8an, pertsonen izenak gaztelaniaz erregistratzera behartu zituzten herritarrak Hego Euskal Herrian. Erregistro zibilaren legeak gaztelania ez ziren hizkuntzetako izenak desagertzeko arriskuan jarri zituen. 1958an argitaratu zen lege hau aplikatzeko araudian, izen erregionalak baimentzeko baziren ere, gaztelaniazko itzulpena izatekotan hura erabiltzera derrigortzen zuen. 1977ko urtarrilaren 4ko legeak artikulu hori erreformatu zuen arte, ezin zen legez euskarazko izenik jarri. Era berean, aurrez inskribatutako izena doan euskaratzeko aukera eman zuen lege erreformak. Urte betera, 1958an, Floridako igerilekuko arau arrazistei desobedientzia egin zien David Isomek. Arraza segregazioaren garaian, igerilekuan zurien gunea eta beltzena bereiziak zeuden, marra baten bidez. Zuriena nabarmen hobea zen. 19 urteko Isomek kolore lerroa gurutzatu eta zurien gunean igeri ibili zen. Ondoren adierazi zuen igerileku txukun batean igeri egiteak ez lukela privilegioa izan behar, eskubidea baizik, eta giro lasaia topatu zuela. Bertako arduradunek igerilekua itxi zuten, beltz batek instalazioak erabili zituelako, eta 4 urtez egon zer itxia. Azkenik, 2014ko ekainaren 8an, gure esku dago kantolatuta, Iruña eta Durango batu zituen Euskal Herriaren erabakitzeko eskubidearen aldeko gizakate erraldoiak. 150.000 bat lagunek hartu zuten parte, eskuak elkarri helduta 2 hiriak batuz, 123 kilometroko ibilbidean. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ekainaren 8an astelena, labur metraia, Estibaliz Urresola Solagurenen kuerdaz. Txantreako liburutegian izango da arratsaldeko 6:30, doan eta edukiera bete arte. Aste artean, Sanduzelaiko Zibiboxean kontzertua, San Joteando, San Jorge con la Jota, arratsaldeko 6:30 izango da doan, edukiera bete arte baita ere. Aste azkenean, paseo gidatua, Leire San Martinen eskutik, Sorginen Eizako Iruñea, udaletxetik hasita. Arratsaldeko 4 eta 6 izango dira, doan, aurrez izena eman da. Ostegunean, kantu eta hitza zikloaren barnean, Bisaiak taldearen kontzertu irekia, Oko plazan arratsaldeko 8. Ostiralean, antzerkia, Susurres de fiesta. 12 euroko sarrera Gaiarre antzokian arratsaldeko 8. Larunbatean, Zinetak zikloan La Gran Belleza, italieraz gaztelerazko azpitituloekin. Udaletxeko gazteen egoitzan izango da, doan, edukiera bete arte. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Batxilergoko ikasle bikainen kopurua bikoiztu eginda hamarkada batean. Igoera nabarmenena estatuak diruz lagundutako ikastetxe pribatuetan da, eta hala ere Nafarroa da ikasle gutxien dituen 3. eskualdea. Bigarrenean, unibertsitateetan sartzeko estandar altuagoek presioa eragiten diete familiei eta eskolei. Argazki nagusian,
Maite Romerok, Ugaitz Lizarragaren amak, emozioak adierazteko eta familiarekin komunikatzeko aukera ematen dion gailua partekatzen du harekin. Honen titularrean, begirada ahots bihurtzen da. Ugaitz, Nafarroan irakurle okularra duen lehen haurra. Eskuineko berrietan, gizon bat espetxeratu dute ostegun goizaldean takoneran beste gazte bat bortxatzeagatik. Azpian, Jesus Oliva soziologoak dio. Gaztea bazara, soldata baduzu eta independente bihurtzen bazara, pobrezian erortzen zara. Goiko berrietan, horiz, Pink komunitate bat eragiten ari da San Martinen. Goiko berrietan, horiz, ardo gorriak herria egiten du San Martinen. Ondoan, Swings, oso karrera polita da. Azkenik, martxa Bardenasetako tiro eremuaren aurka. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nekazaritza elikagaien sektoreak industria enplegu berrien bi eren hartzen ditu. Industriako langileek zerbitzuen sektoreko langileek baino 6.500 euro gehiago irabazten dituzte. Irudi nagusian, Leon Amalaugarrena kustodia erakusten ibili zen Corpus Christi prozesioan, atzo Madrilen. Aita santuak milioi bat fededun baino gehiagoren aurrean hitz eginez, katolikoei ongizate komuna lortzeko konpromisoa hartzeko eskatu zien. Honen titularrean, eraiki mundu berri bat. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Pradalesek autokontrola eskatzen dio ertzaintzari arkautiko ekitaldi batean. Ertzaintzaren jarrera jomugan zuela, lehendakariak atzo arkautin egindako ekitaldi batean adierazi zuen ez dela nahikoa aginduak betetzea. Ezinbestekoa da norberaren irizpidea autokontrola eta justizia zentzua izatea. Mugimendu antifaxista jomugan jarri du Trumpek. Terrorismoaren aurkako estrategia berria argitaratu du Etxe Zuriak. Eta deigarria da dokumentu horretan eskuin muturreko taldeen mehatxua desagerrarazi eta, aitzitik, antifa mugimendua eta oro har antifaxismoa jomugan jartzen duela, Al-Qaeda talde jihadistaren eta narkotrafikoko kartelen maila berean. Tartean, gerra politiko judiziala, Pedro Sánchezen PSOEren aurkako auzi-masa. Bestetik, kopako finala, Bidasoa Irunek ez du aukerarik Barsaren aurka, 17-29. Goiko eskuineko berrian, EAJak eta PSek Urdaibaiko babesa aldatzeko maniobra egin dute. Beheko berrian, erreportaia Nerea Lauzirika, Sani modulua komunitateko arretaren erreferentzia. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Leire Lakasta, itzultzen dudanean lehen irakurketan jasotako sentsazioa euskarara eramaten saiatzen naiz. Leire Lakastak euskarara ekarri du Ani Ernaus idazle frantziarraren argazkiaren erabilera lana, Katakrak argitaletxearen eskutik. Intimitatea, gaixotasuna eta bikote harremanak uztartzen dituen liburuaren itzulpen prozesuaz aritu da irratian. Eskuineko berrietan, goian, 40 urte txantrearrak dantzarazten. Txantreako gaiteroak taldea 1986an jaio zen, auzoko erraldoiei laguntzeko helburuarekin. Egun 17 kide dira eta ekainaren 6an urteurren festa antolatu dute. Bean, Ane Sánchez, lipedema daukaten emakume askok ez dute gaitza diagnostikatzea lortzen. Nafarroan sortu den lipedema, linfedema eta flebema kaltetuen elkarteak bilera irekia egingo du ostiralean, Iruñeko Kondestablean, arratsaldeko 5:00. Helburua, gaitza hau pairatzen duten emakumeak elkar ezagutu eta ikerketa zein diagnostiko zuzena aldarrikatzea izango da. Kaixo eta ongi etorri gurera, Iker eta Ander, zer moduz? Hau ba, ongi. Txe. Ongi etorri gurera, lehenik eta behin, gaurkoan zuek etorri zerate, guri bost aldetik, badago ekain hemendikan, eta gehiago zerate baita ere, baina bueno, lehenik eta behin ezagutzen zaituzten entzako, gokatzeko, zer da guri bost? Bueno, guri bost da Iruñarrian sartu den talde bat, eta hori, kontzertuak ematen ditugu,
ez gara talde berezi bat. Osea, Iruñerrian sortu den talde beste bat. Nola sartu zineten? Zein izan zen lehenengo momentu hori? Bueno, taldeko batzuk ikasi genuen alaitzen, batxilergo estenikoa, Barainainen. Eta hor, pues, elkartu ginen eta sortu genuen taldea, pues, bueno, kontzertu pare bat emateko institutuan bertan, eta gero, pues, sortu zitzaigun aukera kontzertu gehiago emateko hortik kanpo, eta horrela sortu zen. Galdetu nahi nizuen izenari buruz, izena bai ematen du pixka sentsazioa, pixka bat jarrera teenager bat, nire itzait inporta, nire posta xala zait. Nondik datorri izena? Ez que izena zait, ja ez zitzaidan gustatzen. Orain defendatzen dut ondo, baina egia da, pues, ez duk esan dutuna, iruditzen zitzaidan, edo iruditzen zitzaigun, erromeria moduko, edo pixka bat, hori, pasota modukoa, eta gero letrak eta bestiak dira justo kontrakoa. Eta pentsatzea gauzak orduan, baina, bueno, badu pixka bat joko hori. Bai, sortzeak orduan, argitzekoen jarri behar geniola izen bat taldeari, eta ez zitzaigun ezer okurritzen, eta ateratzen guri bosti ideia, eta pentsatu genuen, Nik esan barra daukat, gustatzen ez zaizun arren, engantxatzen duen izan bat dela. Zerbait gelditzen dela, erresa da, guri bost eta... Eta bost, jara eta bost, bai. Hori nun pentsatu. Marketing, hasieratik argi zenuten, imaginatzen dut, alaitz batxiergoan sortu aldi mazen duten, oraindik ez ez, baina, bueno, agian, bai, argi zenuten taldearen norabidea zein izango zen, edo intentzionalidadea gutxi gora bera zein izango zen? Intentzioa beti izan zen, beti izan da kontzertuak ematea eta euskarazko musika eskaintza bat sortzea, baina hortik ja kantuak sortzea eta grabatzea eta bar, joan da pixkanaka sortzen eta guztion erabakia izaten. Zer aldatu da sortu zen egunetik gaur arte, guri bosten? Jende aldatu da, hasieran ginen bost, baina bateria eta gitar jolea joan ziren, eta sartu ziren Egoi, orain dena bateria, eta Ander teklatuarekin. Ados, taldekide ez gain beste zerbait aldatu da? Edo zer mantendu da bereziki nabaritu dezuena? Nik uste dut aldatu dela agian, bai saiatzen garela agian igual profesionalizatzen igual batez ere kontzertuak, zuzenekoak, eta orain bai sentitzen dugula, hasieran zen bakarrik ongi pasatzeko eta oraindik jarraitzen dugula horrela, baina nik uste dut igual orain beste begirada batekin egiten dugula, ez dakit. Maiatzaren hasieran, kaleratu zenuten zuen lehenengo lan luzea, Zirrara izenekoa. Zer da disko, zuentzako? Niretzat izan da prozesua super interesgarri bat, eta asko ikasi duan prozesu bat izan da. Eta hortaz aparte nik uste dut dela lehenengo pausu bat taldearekiko. Gure kantu berriak hasten egiteko eta pixka bat mundu horretan sartzeko, ez? Musika industrian, por así decirlo, sartzeko. Baina... Zirrara izenak ez dakit horrekin esan izan du, baina nik uste Zirrara badela zerbait musika talde guztien lehenengo lanean dagoen sentimendu bat, Zirrara hori. Hortik handatorri izena edo badu beste esan nahien bat? Diskak hitz egiten du, egiten da asko Zirrararen inguruan, batez ere Zirrara kantuan, eta nik uste dut bai dela, guk guri sortzen digun Zirrara hori diska sortzerakoan, eta bai agian publikoari mezu bat bidaltzea edo batez ere gazteei Zirrarari dagokionez berreskuratzeko eta defendatzeko Zirrara. Aipatu duzu, Ander, prozesua izan dela pixka bat interesgarria eta imaginatzen da luzea ere, bai. Prozesuaren hasierara junda, sorkuntza prozesura, nola sortzen dira kantak guri bosten? Ni egia da, sartu nintzenean taldean, batean bidali zuten aste batetara, batean, ziren 10 audio, honek konposatzen ditu
astero, jo que se, 200 abesti, zen da, ChatGPT bezala. Eta orduan, pues hori, berak nik uste dut hasten zela konposatzen zuen gitarra akustikoarekin ez, eta letrak eta bestiak egiten zituen, eta gero gu, pues, hor moldatzen genuen edo esaten genuen, hau, agian probatu dezakegu Bai, beste modu batez. akordonekin edo... Bai, normalean, igual zerotik hasten den sortze prozesu hori egitut nik nire etxean gitarra akustiko hartuta eta ni kantuak edo letrak sortzen ditut eta gero bai taldera eraman eta lokalean edo venga, guazen kantu hau goitik bera aldatzera eta guazen ematera beste kutxo. Beste rollo bat edo bai. Zer daukat kantuak taldera eramateak? Zer ematen dio kantuari horrek? Ematen dio zentzua eta bizia. Hori da divertigarriena nire ustez. Kantu bat eraman eta bale, zer egiten dugu agian nik nire etxean imaginatu dut izan daitekela modu batekoa edo bestekoa eta agian batean aldatzen da goitik bera. Nahiko zentzu horretan uste nezela nahiko eskuzabala. Bai, aldatu behar da eta eman behar zabi beste bat, seguruan igual modu batera entzuten da eta gero ez. Behin kantuak amaituta imaginatzen dut grabaketa prozesuan, ez dakit nola parte hartu duzu, baina nolakoa izan da grabaketa prozesua? Izan zen, asteburu bat, gutxi gora bera, Josu Erbitirekin grabatu genuen eta izan zen prozesu super guapoa. Ikaskuntza aldetik eta gero hori oso harrera ona eman zigun Josuk eta konfiantza eta... Bai, eske Josu da tipo oso jatorra eta oso profesionala. Eta nik uste dut, Josuk egin du lan handia, bai, kantuak grabatu eta produzitzerako orduan, baina ere bai, kantuak osat ja guztiz eguneko egun osatzerako orduan. Struktura aldetik eta... Bai, agian, azkenean, izan genituen, grabatu genituen aurreko urtean 2 kantu, eta grabatu genituen Ibai Osinagarekin, eta ere oso ongi, baina diska grabatzera erabaki hori hartu genuenean, pentsatu genuen Josu Erbitirekin grabatzea, eta horrik suposatzen zuen agian profesionalagoa izatea, eta konstatu digu erabat. Denbora ematen du asteburu baten 10 kantu grabatzeko? Ez. Egia da egin genuela, ez dut esan, baina egin genuen preprodukzio bat. Hilabete grabatu baino hilabete bat lehenago. Eta hor bai, izan zela, struktura aldetik eta akordeak aldetik eta dena finkatu. Eta orduan ja grabaketa egiterako orduan, azkarragoa izan zen. Bai. Asteburu hori zen ja badakigu zer egin, hau egitera. Bagoaz grabatzera eta soinu guztiak ongi grabatzera. Soloak eta... Bai, egia da, asteburu batean egin genuen ia guztia eta gero beste egun bat behar izan genuen ahotsen dako eta kolaborazioa dako. Diskoan, sentsazio ematen du musika eta kantuen arabera, jendeak entzun baldin badu, imaginatzen dut, berdina zenduko zuela, baina letrek badutela bere garrantzia eta bere pixua, daukate bere presentzia. Zer daukate letrek hain berezi? Nik letrekin ditut kriston burua osteak, sentitzen dut kanta on batek izan behar duela letra on bat, eta ez dakit, uste dut taldean guztiak ematen diogula garrantzia letrari, batzuk gehiago beste batzuk gutxiago, baina bai sentitzen dut diskak baduela mezu bat eta mezu hori entzun behar dela eta entzutekotan ikusten dut jendeak pentsarazi egingo diola. Gai ezberdinak lantzen dira diskoan zehar, nola lotzen dira elkarrekin? Diska ditzen da zirrara, orduan nik uste dut egiten dela agian gazte baten begiradatik gu gazte bezala egiten dela kritika bat agian munduari orokorrean edo munduan dauden gauza ez ditugun gustoko ez ditugun gauzak agian kritikatzen ditugu eta komentatu
eta horregatik deitzen da zirrara, eta portadako diskan da mundua ulertzeko pare bat saiakera. Hori delako gure asmoa diskarekin. Ados. Hortaz gain, diskoan ere lantzen dituzue gai batzuk, disko askotan lantzen ez direnak, sexua bezala Biblia izeneko kantu batera badezue, agurrak eta zerbaiten edo norbaiten falta. Horrelako gaiak izan daitezkenak pixka bat ukiezinak batzuentzako edo beldurrez hartzen dituzue edo adorez? Nik adorez, erabat. Sentitzen dut, ez dakit, letak egiterako orduan bai normalean, ez dut esango beti, baina normalean egiten dut amorrutik edo deskonformismo batetik eta esan duana diska da kritikatzeko modu bat edo gauzak beste modu batera izan aldirenen seinale. Orduan, sexua edo Biblia kantua pixkat letra parodikoa da eta egiten dugu ironia modukoa, baina bai egiten diogu batzutan ironia aldetik eta beste batzutan seriotasun puntu batekin. Sentitzen duzu zuen diskoak islatzen duela belaunaldi bat? Ez dakit. Belaunaldi bat, segun belaunaldi honetan daude mundua ulertzeko modu asko eta jendeak uler dezake diska ere modu askotara. Niri gustatzen zaidana batez ere letretan da bakoitzak egitea bere interpretazioa eta bakoitzak interpreta dezake segun eta ze bizimodu daraman letra modu batera edo bestera. Orduan, nik esango nuke belaunaldi baten begiradatik egiten dela, baina belaunaldi guztiek pasa dute oraingo belaunaldiaren adina. Orduan, nik uste dute batez ere gazten, baina ere adin guztien gaiak jorratzen ditugula. Lan honen prozesu guzti honetan, ze musika mota edo ze artista izan dituzue erreferente edo iturri? Nik uste dut denetarik. Egia da, hasieran diskoak zuen... ez egoen gai finko bat, ez zen musikaldetik oso dispertsoa, bai. Zituen funkiko abesti batzuk, reggae azkenan ez, pero zegoen rumba bat, azkenan ez dela sartu ere bai, baladak. Orduan, hori izan zen Josuren ere bai lana, izan zela nola konpaktatu eta gai orokor batean, baina Itoiz eta... Bai, Itoiz, Erdoi, Berritxarrak, Gorka Urbizuren, entzuten bada diska, Gorka Urbizuren pintzeladak ikus daitezke. Eta nik uste dut, belaunaldi honek daukana da Berritxarrak entzun duela baikotxean eta bai bere gaztaro osoan zehar bere musika. Nik uste dut Euskal Herrian dela musikarik garrantzitsuena eta ez bada garrantzitsuena egunen batean izango da, ze nik uste dut guk behintzat asko miresten dugula, baina bai, Itoizetik hasita, igual joan gaitezkere bai agian estatu mailan famatuak direnak abidez, nik pertsonalki asko entzute dut Extremoduro eta Robe, eta orduan agian bai letretan eta bai harmonia aldetik ikus daitekela dagoela hori, erreferente direla. Aldatu da diskoa grabatu zenutenetik orain artera zuen erreferente musikalak, zer entzuten duzuen edo jarraitzen duzue horretan? Niri behintzat bai aldatu, ni Extremoduro eta horrelako taldeak ez ditut asko entzun, edo Itoiz, eta hori diskoa egina ala, hasi naiz, gero eta gehiago entzuten eta... Bai, nik esango nuke noala, segun ze denboralditan harrapatzen nauzun, entzutu dut musika bat edo beste, adibidez, hasieran entzun dut Guri Bost, izan zitekeela Thatcherseko estiloari gehiago hurbilduko zen taldea, eta gero ikusi dugu joan garela beste bide batetik. Eta agian ateratzen badugu hemendik denbora batera beste lan bat,
bagian ez du izango zer ikusirik lehengo diskarekin, edo bai, ez dakigu. Orain disko bat kaleratu dezuela, zer gustatuko lehizizuke jendeak identifikatzea guri bost izena entzutean? Ba, ez dakit. Eta nik ustut ere bai hortik datorrela izenaren nondik norakoak, ze ustut guri bostek esaten duela oso gutxi, oso azkar, eta definitzen duela ere definitzen dituela gauza gutxi. Horregatik, ez genuen ez nahi gure burua enkasillatu nahi estilo batean edo bestean, esan genuen guazen aukeratzera izen bat, non jendeak entzuten badu izan daiteke edo punk talde bat, edo romeria talde bat, edo orain garena. Eta ez galetu zer garen ze oraindik ezakin. Hau begira, atera duzu gaia, hasi galdetuko dizuet. Euki ditugun artistek esan didate, ez zaila gustatzen esatea askotan ez estilo jotzen duten. Baina nola deskribatuko zenukete zuen musika, adjetiboekin? Adjetiboekin? Orokorra, pop, rock. Pop rock, erabat, gara oso poperos. Eta ikusten da, baina, bueno... Kontzertuetan ez hainbeste. Ez hainbeste, ze kontzertuetan gustoko dugu pixkat igual kantak azkarago jotzea eta igual distortxo pixka gehiagorekin eta beste rollo bat. Baina bai, gustoko ditugu asko agian ez harmonia inkonbentzionalak, agian saiatzen gara harmoniarekin jolasten eta melodia politak egiten. Orduan, poparen melodia eta harmonia horiek hartu ditugu, baina agian ere rokan lantzen diren agian gaiak igual gehiago hartzen ditugu eta gitarrak agian ere bai. Ados. Bueno, onartuko dizuet, pasako dizuet. Kontzertuak aipatu dituzue, kontzertuak ez direla diskoaren berdinak. Zer dute kontzertuek diskoak ez duena? Nik uste dut askoz naturalagoak ateratzen direla gauzak, eta gero ere bai bertsoak jotze ditugu, eta ez dira normalean entzuten diren bertsoak. Ez bertsonatzen ditugulako, baizik eta abestiak batzutan, niri behintzat sartu nintzenan taldean, zengo, oroitzapen honak nituen abesti hori buruz. Bai, azkenan jotze ditugu gureak diren kantak, baina agian saiatzen gara, guaz pixka bat neurtzen. Jotzen badugu agian, ez dakit, Alezarreko Garazi tabernan, non badakigun agian soinua izango den ona eta badakigun gustarango garela, agian diskako abesti batzuk agian mantsoagoak eta kontzentrazio gehiago rekeritzen duten kantuak joko ditugu, baina jotzen badugu adibidez, ez dakit, Sakanako herri batean goizeko 3etan, badakigu kantu batzuk jotzea ez dela komenigarria. Zer esango zenukete sentitzen duzuela lehenengo kantua hasten den momentuan? Jende asko dagoela ikusten duena ez dela inoiz oholtza batera igo, eta ez dakiela zer den oholtza batera egotzea, edo foko aurrean egotea, edo jende aurrean egotea. Zuek nola deskribatuko zenukete lehenengo momentu hori? Ni sartzen naiz modu automatiko batean bezala. Eta orduan bukatzeko kontzertua eta askotan ez dut gogoratzen Zer gertatu behar. Bai, sartzen naiz batean, hasten da hori. Elurretan da. Bai, azkenean iristen da hasieran baizu dela urduritasun agian azken nik uste dut agian ume batek izan ditzakeen urduritasunak izaten genituen hasieran batez ere eta agian oraindik izate ditugu, baina agia da sartzen zara automatismo batean kontzertua oso lotuta dago eta askotan egiten dugu azkenan igotzen zara, egiten duzu zurea eta beti egongo dira sorpresak eta beti izango da desberdina kontzertua. Baina bai, hori. Badezuek kontzertu bereziren bat gogoan? Nik akustikoan egin genuen lehengo astean egin genuen herriko tabernaren disko aurkezpena edo aurkezpen moduko bat. Izan zen interesgarri alde batetik zeren hori akustiko moduan, ez genuen, edo ni behintzat bera egin ez duen jo, eta ikusi genuen ere bai,
beste kontzertu mota bat emateko aukera zegoela. Eta gero, abesti batzuk, lasaiagoak ziren abestiak, oso ondo, Bai, oso harrera ona izan zuten. bai, azkenean, hori da agian igual zailena dena kantu lasaiak egiterako orduan, segun noiz ez diren horren ongi sartzen, orduan kontzertu akustiko horrek albideratu zigun kantu horiek jotzea akustiko moduan, eta eskenik akustikoak maite ditut. Hemendikan luzatzen dugu kontratatzailei guri Hori bosteko da. duela polivalentzia hori, Hori da. bi modutara jotzeko. Zuek, talde gazte bezala, esango zenukete erresa dela gazte batzuk talde bat sortzea eta aurrera eramatea proiektu hori? Segun, ez. Nik uste dut gero eta baliabide hobeagoak eta gehiago ditugula. Baina, hala ere, entsaio sala bat izatea asko kostatzen du normalean. Gero, denbora aldetik ere bai, segun ze adina duzun, oso zaila da gelditzea eta... Baina, Zaila da. Bai, azkenean agian sortzeko gogo handiak daude, eta nik uste dut Iruñerrian sorte hori daukagula, dagoela Kriston Sarea sortua musika panoramari dagokionez. Baina bai, gero, a la hora de la verdad, dela entxaiatzerako orduan edo konstantzia bat eskatzen duela, eta agian jende bat ez dago prest hori hartzeko edo ezin du permititu. Hala ere zuek ari zerat egiten bideo hori, dagoeneko bidea hasia dezue. Zer aurkitu dezue bideo horretan? A ber... Bideo horretan aurkitu dugu intentsitate asko. Eta... azkenean gara lagun talde bat. Orduan, entxaletzeak orduan, ez iristea puntu bat non, entxaletu behar den, eta agian ez duzu lagun baten begiradatik egiten entsaioa, baizik eta taldekide baten begiradatik, orduan, igual intentsitate, denbora asko pasatzen dugu elkarrekin azkenean. Kontzertuak prestatu, azkenean duela gutxi diska grabatu dugu, eta diska grabatzeak suposatzen duena da kontzertuak eman, elkarrizketak eman, edo geratu hitz egiteko, eta agian intentsitate handia dago, baina nik uste dut ongi daramagula. Zuk Iker aipatu duzu badagoela Iruñan sortzeko gogo handi bat, oraintxe bertan, gauza asko sortzen ari dira, baina akaso batzuek ez daukate konpromiso hori, ez? Jarraitzeko hor, zer uste duzu daukala hor pixu gehiago? Talentuak sortzeko horrek edo konstantziak eta hor jarraitzeak? Nik uste dut zaila dela oraintxe bertan bakarrik musikari... Gian daukazu gogo asko dituzun proiektu bat buruan, baina zure baliabideak ez dira onak, eta egia da ezin diozula bizitza partatu ez zure diskoa edo zure musika taldea sortzeko. Orduan, hartu dut galdera, da verdad. Ez, zaila izan daiteke eta nik uste dut ez dela igual konpromiso falta, nik uste dut azkenean sortzeko grin hori azkenean ateratzen bada, atera behar da eta horrek konpromesura eramaten zaitu. Eta nik uste dut konpromesua agian ez dela sortzen Anderrek esan duenagatik, agian baliabide faltagatik eta denbora faltagatik. Azkenan ez da erraza, azkenan baliabide gutxi ditugun auzoetako gazteak gara, eta ikasketak ditugu, eta oso zaila da lanak ditugu. priorizatzea, ez? Musika talde bat, azkenean. Lortzen da. Bai, jode. Zer moduz ikusten duzu Euskal Herriko musika eszena oraintxe bertan?
Bai, ni oso pozik nago, zeren alde batetik, punk edo romeria estiloko, estiloa jorratzen ez duten talde asko ateratzen ari dira, reggaeko edo rock and rolleko estiloko taldeak edo beste moduko taldeak, eta beste aldetik ez da galdu, romeria eta punk hoi klasiko eta ni asko gustatzen zaizkidan taldeak ez dira galdu. Orduan nik uste dut hori dela... Bai, sarea aurrera dijoa. Bai, musika panorama bai, guk Iruñerrian ikusten duguna behintzat gertutik, asko harrotzen gaitu agian arnasgunea ez den Euskal Herriko hiriburu honetan, euskeraz musika egiteko grin hori egotea, eta nik uste dut sare horren parte izateak bai guri eta bai sarean dauden talde guztiei ilusio handia egiten diela. Azkenean horrek antolakuntza bat eskatzen duelako eta azkenean pixkanaka ikustu duzu musika estenan nortzuk dauden eta agian inoiz ikusiko ez zenukeen pertsona bat ezagutzen duzu musikagatik, ezagutzen duzu jende gehiago, eta horrek sare bat sortzen du, eta nik uste dut garrantzitsua dela. Aipatzen duzuen sare honetan, estena honetan, zuek zeuen buruan nun kokatzen duzue, edo nun kokatu nahiko zenukete? Euskaraz sortzen duen, musika sortzen duen talde bat, ez dakit. Duela gutxi guk sortea izan dugu eta baliabideak izan ditugu. Dirua lortu dugu diska bat grabatu ahal izateko, eta horrek horren atzan dagoen lana ere bai, lana dagoela, baina ere sortea izan dugu, por A o por B, lortu dugula. Bai, orduan ez dakit, kokatu. Zer dator orain guri bostentzako? Kontzertuak eta... Kontzertuak, udan, agian egia da, ni goratzen dut Josurekin hizketan, esan zigula agian komenigarria da, agian pixkat lehenago ateratzea diska, baina datak beti atzeratzen dira eta beti daude gauzak fintzeko eta hobetzeko. Baina, sorta izan dugu nahiko ari dela mugitzen diska eta jendeak entzuten ari duela, orduan udako kontzertuak lortu ditugu eta horretzen ari gara. Hortaz gain ere galdu nahi nizuen zer espero duzue, Zirrara diskoarekin lortzea edo noraino iristea espero duzue? Nik espero dut jendeari iristen bazaio edo jendeak entzuten badu, disfrutatzea, guk azkenean egiten dugu musika horretarako kontzertuak emateko eta guk munduan nola ulertzen dugun esateko, eta batez ere euskarazko musika eskaintza bat egiteko. Nun egoneko luke guri bostek hemendik 5 urtera? Nik uste dut... Ez dakit, bagian aukera gehiagorekin agian, kontzertu eskaintza gehiagorekin agian, eta jotzeko aukera gehiagorekin eta kontzertuak ematen, eta 5 urtetara... Zerbait berria egiten edo... Bai, beste diska batekin, ongo ere, bai. Ados, jarraituko dugu arrastoa. Bukatzeko pare bat galdera. Zein da oraintxe bertan guri bosten zirrararik handiena? Zirrararik handiena... Hostia, komplikau. Ez galdera ona. Anderrek uste dut erango dut eta erango dut trago. Guri bosten zirrararik handiena... Eta norberarena. Jendearengan zirrara sortzea, diska entzutea. Ados. Ander, zuk zerbait esan nahi duzu? Esan barruen hori bai, eta kendu dit. Ados. Bukatzeko, zuek hemen izana talde gazte bat, asko gustatzen zaigatetzea,
zer esango zeniokete zuek bezala laguntalde bat edo ez laguntalde bat, ez ezagunekin talde bat hasi nahi duen gazte bati, baino beldurra dauka, ez dakin nondik hasi, ez dauka baliabiderik. Zer esango zeniokete? Nik uste dut ez garela, ez gala inor norbaiti esateko nola hasi behar den talde bat edo, baina pues, pazientziarekin hartzea eta batez ere disfrutatzea eta Bai, azkenan, ez izatea prisa. bai, agian jendeak ikusezake orain agian diskatera dugunez, bai, jendeak ikusten du eta esatu du, pues nik ere nahi dut diska bat edo, patxaz hartu prozesua, gu kasi genuen taldea, ia nahi gabe, izan zen institutuko kontu bat, eta azkenean lortuko nuen beste kontzertu bat, eta hasi ginen lotzen, eta azkenean sortu dugu. Orduan, bai, bilatu jendea, sortzen ari da sare bat oso polita, Iruña herrian, aukera baldin badu jendeak eta nahi badu, eta oraindik denbora baldin badauka, nik animatzen ditut batxillergo estenikoetara joatea, edo behintzat musika sortu nahi badu joatea espazio horietara, nik animatzen ditut. Ze horrek zure betiko jendea aparte irekitzen dizu aukera jende gehiago ezagutzeko eta gure kasuan horrela izan zen eta talde hau sortu da. Eta kontzertutara joatea eta normalean agian ikusi, normalean kontzertu txikiak edo kontzertu ezain globalak ikustea eta festivaletan asko ikasten da, baina ere bai, garazin asteartetan dauden jam sesioetan ere bai, nik asko ikasi dut. Eta kontzertu txiki horietara joatea ere bai, nik uste dut, bai, lokala defendatu. Lotzen duela, bai. Etxean bezala inonez. Hombre. Ni esker biei etortzeagatik, ezagit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenuketen. Herri Sanferminetan agian aukera izango dugu jotzeko, orduan nahi izatekotan animatzen dugula jendea guri bost ikusten badu kartelean joateko eta diskantzuteko. Mi esker etortzeagatik, jarraituko dugu zuen arrastoa eta espero zaituztegu hurrengo batean hemen izatea. Mi esker. Eskerrik asko. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Temperatura nabarmen jaitsiko da eta zerua hodeitsu agertuko da. Zerua lainotuta egongo da Kantauri isurialdean eta litekeena da noizbehinka zirimiria egitea. Arabako leku gehienetan ere zerua hodeitsu agertuko da, baina Nafarroa hegoaldean giro eguzkitsua gailenduko da. Temperatura maksimoak dezente jaitsiko dira ipar partean eta 20 gradoren bueltan geratuko dira. Barnealdean apur bat altuagoak izan daitezke eta hegoaldeko eskualdeetan 25 graduak gaindituko dira berriro. Iparraldeko eta ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean biziago. Asteartean zerua estalita egongo da ipar partean eta egunaren amaieran soilik saretuko da hodeitza hori. Horrekin batera, euri apur bat egin dezake Kantauri isurialdean. Arratsaldean atertuko du. Hegoaldera ere iritsiko dira hodeiak, baina bakanagoak izango dira eta ez dute euririk ekarriko. Ebro ibarrean ziertzoa zakartu eta bolada gogorrekin ibiliko da. Temperatura beste koska bat jaitsiko da. Kaixo eta ongi etorri gurera, Maite, zer moduz? Oso ongi, posik berriro hemen egoteaz, zuekin. Plazer bat, zu hemen izatea. Ezagutzen ez duenentzako 6 elkartearen izenean. Hitz emango dizut zuri, hobeto azalduko dezulako zer den 6 elkartea. Bai, migrazioarekin erlazionatutako prozesuak laguntzen ditugu. Gehien bat dolu migrazioan dauden nerabei arreta ematen diegu eta baita familiei. Berrelkartze prozesuak izan dira kezkatu gaituen prozesua. Berrelkartze prozesu bat da normalean askotan gertatu izan dena, ikusiko dugu nola migrazioak aldatzen joaten diren,
baina bai, pues, amatxoa imagina orain Kolonbiatik pila bat etortzen direla, han dago amatxoa eta erabakitzen du migratzea, han uzten ditu adingabeak, normalean amonaren zaintzan, eta ama ona etortzen da. Hemen daukagun legedia oso zorrotza da, eta berez 2-3 urte egoten da amatxoa, lana ezin egin, egoera oso zaurgarri batean, behin ja legediak esaten diola orain bai, alduzu lana egin, eta hori guztia, orduan hasten da pentsatzen bere seme alabekin nahi duela, nahi ditula ekarri, berrelkartze prozesua gertatzen da. Zer gertatzen da prozesu horretan? Nerabea ez duela erabakitzen. Amatxoak bai erabaki zuela momentuan nahi zuela beste bizitza hobeago bat eman bere seme alabei, han utzi zituen, eta orain nerabeak, gainera nerabeak, 12-17 urte bitarteko gaztetxoak, batzutan ez ezaguna den emakume horrekin joan behar dira bizitzera beste herrialde batera, eta han utzi bere lagunak, bere amona, oso berezia den amona hori. Eta orduan, hor laguntzen ditugu berriro sentitzen familia, amatxotzatz begiratzen, eta seme alabei laguntza ematen berriro sistema indartzeko. Berez lortu dugu, orain dela urte batzuk eskatu genion unibertsitateari ebaluazio bat egitea, ikusteko noraino ginen gure lana eragina zuen familietan, eta 100% mantendu ziren familian, ez ziren joaten adingabeen zentroetara, la helburu bat. Orduan, hor posi gaude. Egia da badagoela beste realitate bat, eta da elkarrekin etortzen diren familiak, askotan gertatzen da Amazonia aldean dauden familiak, hor mehatxatuak daudela, eta bere bizitza mehatxupean dagoela. Orduan, erabakitzen dute egun batetik bestera, ditugun gauzak hartu, ihes egin, eta, normalean familiak, gurasoak etortzen dira, egoera, igual lan daukate lan on bat, eta ona etortzen direnean, ezin dute lanik egin, eta, zailtasun pila, ez? Gainera, igual, han izan dira, ikasketa pilo egin dituzte, eta badaukate horrela formakuntza, baina nona etortzerakoan, formakuntza hori ez da baliogarria, berriro ikasi beharko zituzten materia asko, eta dirua dela, ez dakiz zer, hor egoten gara ez laguntzeko. Ados. Justo hasi baino lehen, komentatu dugu, 1989an sortutako elkartea dela, dagoeneko 27 urte. Nondik sortu zen elkartea? Ze behar somatu zen? Bai. Oso prozesu polita bizi izan dugu, orain dela gutxi, izan zen gure 25. urte hurrena, eta orduan ezagutu genuen hor Plaza de la Cruz orientatzaile gisa egoten zen emakumea, izan zela elkartea sortu zuen emakumea, eta, berak kontatzen zigun, sortu genuen, esen ohikoa, Iruñean ez egoen iaia etorkinik. Nigo gogoratzen dut orain dela, 30 urte gurasoekin Parisera joan nintzela eta flipatu nuen, hainbeste kolore eta pertsona desberdinez, hemen oraindik esen ohikoa. Orduan, orain dela 27 urte Iruñera hasi ziren etortzen etorkinak eta orientatzaileak ikusi zuen, hor zailtasunak zeudela. Beste sistema, hezkuntza sistema desberdin batetik etortzen zirela eta behar zutela laguntza. Orduan, orientatzaileak esan zuen, elkarte bat sortuko dugu eta bukatzen denean institutuan lagunduko diegu eskolako maila hartzen. Lehenengo urtean ikusi zuten, ni momentu horretan ez nengoen elkartean, baina ikusi zuten ezela bakarrik hezkuntzako materiak lantzea, baizik eta behar zutela zerbait gehiago. Nerabeak izan da, adibidez, lagunak egin. Ez da erraza hemen lagunak egitea, ditugu gure kuadrillak, badakigu nola antolatzen garen. Orduan, hasi ziren egiten jarduerak, Iruña ezagutu, adibidez gazteriaren etxera joan, horrelako proiektuak, eta gaur egun bai jartzen dugula igual fokoa baita familia sisteman, eta nola indartu, azkenean da prebentzioan dauden justo sistema garrantzitsuenak, hezkuntza arloa, familia, baina baita komunitatean dauden beste sistemak. Zer aldatu da elkartea sortu zen garaia haietatik gaur egunera? Zer aldatu da? Adibidez, badago boluntresa den neska bat izan zen lehenengo nerabe talde horietako bat, jarraitzen du voluntarioa izaten,
eta askotan gogoratzen du, ni etorri nintzenean, iaia bakarra nintzen, ez? Kalean begiratzen zidaten zezen ohikoa. Eta sentitzen zinen arraroa, ez? Baina orain ja, etortzen zarenean ja ez dizute begiratzen, ez? Horrela. Eta ere baliabideak, aldatu dira, ez? Lehen ginen 4 eta orain ja, handitu da pila bat. Aldatu da, hor sartu diguten beldurra, ez? Etortzen direla etorkinak 8aren liburuan bezala, ez? 8 etortzen dela, eta hor ja prestatzen zara, igual gatazkarako, ez? Eta gero, ni sortea daukat, nik lan egiten dut hor sei elkartean, eta ikusten egoten naiz etorkinekin, gurasoekin, ni egoten naiz gehien bat, baina nerabeekin ere, eta ikusten dudana da, ni ere amatxoa naiz, direla amatxoak, munduko amatxoak bezala, nahi dugula gure seme-alabentzako hoberena, jartzen digula limiteak, arauak, nahi dutela, bizi hobeago bat. Zergatik alde egiten dute? Normalean, ikusten dutelako esan bizitza ez dela oso jatorra, erosoa edo seguroa, eta, alde egiten dute. Normalean asmoa zein da, bueltatu berriro, jatorrira, ez? Aber gauzak hobetzen diren, baina, hemen, lortzen dugun dena artean, hemen ere izatea harrera lekua eta geratzea. Zuek laguntzen dituzuen nerabeak, familiak, egunerokoan imaginatzen dut norberak ere dituela bere egoerak eta bere erronkak, baina orokorrean zintzuk izaten dira horrela erronka nagusiak? Hombre, lehenengoa, nerabeekin adibidez, dolu hori, lehenengo beraiek ikustea baduela izen bat, ez? Askotan niri gertatzen zai gauza bat eta uste dut bakarrik niri gertatzen zaidala eta hasten naiz buruari eta bueltak ematen, ez? Eta batean joaten bazara beste leku batera, niri gertatzen zait. Eta batean ez duen eske badauka hitz bat. Niri gertatzen zaidana ez da ni depresio daukadala edo ez nagola dena ematen ari. Eske ni pasatzen nahi naiz prozesu bat eta aurre egin behar diot. Beraiek ezagutzea hori prozesu bat dela eta badaukala amaiera edo badaukala nola aurre egin, nik uste hori oso lagungarria dela, ez? Eta gero, neraben artean, nerabeak dituzten erronkak. Eta familiak ditugun erronkak, ez? Nik uste familia guztiak gaudelak eskatuak, adibidez, nerabetasunean, norekin elkartuko da, aldaketak somatzen ditut, zer gertatzen ari da bere bizitzan, ez? Horrelako aldaketak izateko, nola izango da testuingurua, baina hori haman komuna da, ez? Denak ditugu beldurrak eta babestu nahi ditugu. Ni gainera sexu tailerrak egiten ditut familiekin, niretzako da oparia, beraiekin egotea, eta askotan esaten didate, tailerra ematen dudan bitartean esaten didate gurasoak, amatxoak gehien bat, baina nire aitak, eske hemen hitz egiten duzu sexuaz, gaietaz hitz egiteko bazenute bezala, ez? Horra, irekiak garela. Eta nik esaten jakingo bazenute, euskaldunak beti izan garela fama txarra genuenak, ez genuela sexuaz eta... Baina nik esaten diet, guretzako, zuek, ez, gu haiek horre jolasa horrekin, ez, barre egiten. Guretzako zuek zarete freskoak, etortzen zaretela eta mini gona hoiekin eta ez, dena erakusten, zuek ekarri duzu, ez. Eta barre egiten dugun nola elkarri begiratzen diogun, ez, aurre iritziak edo nola, egunerokotasunean daude, ez? Igual, nik uste migrazioa ja denon bizitzan dagoela, nork ez du erlaziorik, ez, migrazioarekin. Orduan, buelta bat ematean nik uste orain eman diogu arazo kutsua eta nik uste erronka kutsua eman beharko geniokela eta aukera bat eman, ez? Elkar bizitzeko eta elkar ulertzeko. Nolakoa izan daiteke familiak berriro elkartzen diren momentu horietako bat zein izango litzake ohikoena? Ez dakit horrelako hori dagoen, modu ohikoago bat, baina nolakoa izan daiteke? Familia guztiak desberdinak dira, desberdinak. Gainera batzutan dago aita, beste batzutan ez dago aita. Amatxoak izaten dira, bai, aurrea hartzen dutenak migrazioan, normalean hor jatorrian dauden tratuak edo ez dira oso ez dago perfila, urtero desberdinak dira eta gainera, familia bakoitza mundu bat da. Hitz egiten dugunean kulturaz, familia bakoitza nik nire bizilagunaren kultura, ez dauka zerikusirik nire kulturarekin eta nire bizilaguna jaio izan da, nik jaio nahi zen ospitalean, ez?
Baina, bueno, berrelkatze prozesuan bai niri iruditzen zaidala, pues, gurasoak, amatxoak egoten direla, pues, ilusio pilarekin. Ekarriko dutela. Ja ametxetan daude, utzi zutenetik, berrelkatze prozesua gertatzen den arte, ametxetan egon dira momentu horrekin. Eta egia da batzutan hori ez dela oso lagungarria. Ze ja egiten duzu ideia bat, pues igual, berrelkatze prozesua 10 urtez egon badira bereiztuak, zuko goratzen duzu 5 urteko txikia. Baina ekartzen duzuna dauzka 15 urte. 15 urte, dira 15 urte. Susto derra hartu dezakezu, klaro. Ja ez da txikitxu bat esaten diozula, kaixo polita eta besarka da hartu, Orduan, berek igual beren buruan daukate besarka da emango dutela eta dena izango dela posoa. Eta etortzen dira minarekin, zu abandonatu zenidan, gainera abandonu hitza askotan entzuten dutean jatorrian. Beste gertatzen dira gauza asko, baina baita batzutan dira bidaltzen duten ez dirua jatorrira, batzutan han daudenak ja ohitzen dira dirua izatera, eta etortzea seme alabak da dirua bukatuko dela, edo hor gertatzen dira, erlazioetan gertatzen dira gauza pilo. Hemen gertatzen da ere, daukagatela gurasoak ez dakiz ere, eta nola banatzen den, dirua. Orduan, gauza asko gertatzen dira horatzean, baina ez nuke esango. Guk orain dela 10 urte jarri genuen estrategikoki, gutxitu behar dira, bereiztu, 10 urte, 15 urte uste duzela, orain dela 10 urte, elkartean, genituen familiak 15 urte mediaz egoten ziren bereiztuak. Joan zen jeisten, egin ditugu gauza sarean lan egiten, gizarte langileekin, eta sarean lan egiten, joan gara hor gutxitzen, hor bananduak dauden tarte hori, eta nabaritzen da pila bat. Uzten duzu 12 urteko nerabea, eta hartzen duzu 15 urteko nerabea. Eta hor, desberdintasuna edo egiten duzun ideala, ez da hain zorrotza. Iristen diren nerabe horiek zer behar izaten dute gehien? Esango nuke lehenik eta behin espazio bat egoteko, hitz egiteko, baina guk lehenesten dugu hitz egitea familian. Familian egoten badira amatxoa eta batzutan amatxoa izan du hemen beste txikitsu bat, beste pertsona batekin, orduan dauka nahia berri bat, eta hor mugitzen dira gauza pilo. Adibidez, niretzako oso interesgarria den teknika, nire lankideak egiten dutena da, elkartu familia desberdinak, amatxo bat bere alabarekin, ama, aita eta bere 3 seme alaba, elkartzen dira 7-8 familia, eta batzutan elkartzen dituzu, amatxo bat dakizula dela oso hitz egiten duela oso ongi, eta badakila solasten, isilago den amatxo batekin, indikan kostatzen zaiola hitz egiten. Eta hori egiten dute bereien artean terapia, batean, solasten den amatxoak hasten da berbat, hitz egiten begira niri pasatzen zaitau, eta oso isilik edo hitzak jartzen ez dakien amatxori batean aktibatzen da, hori da niri gertatzen zaidana. Eta hor egoten da horrelako terapia propioa, bereien artean egiten dutela terapia, gertatzen da, nerabeak hori dira, gertatzen dira bereien artean, ze bereien artean elkar ulertzen dute, eta ez amatxo da itatxo hori ez digula ulertzen, Orduan, nik uste dut nerabeak behar dutela espazio seguro bat hitz egiteko lasaitasunean, Ez kezuk egin zenidan, ez begira nitz, esfortzu egin dudan, ez modu horretan baizik, eta gauza jartzen mai gainean, eta hori dago egiten dugun lana. Beraiek jartzea mai gainean eta lagundu, antolatzen komunikazioa. Askotan ere nerabei zaila ulertzen, heldutasunetik eta... Baita, ez zaila ulertzen, helduak pentsatzen dugu ratu guztian ze garrantzitsua den etorkizuna, eta bere daude gaurko egunean. Nerabeak zer behar dute, baita behar dute beren adineko jendea. Lagunak izan, barre egin, zu dakizu barrea ze terapeutikoa den, batean. Autobusa hartu behar duzula, autobusa joaten ari dela, esaela hilegatzen, eta norbaitekin barre egin, autobusa hartzeko korrik egiten duzunean. Partekatzea momentu horiek oso garrantzitsuak dira nerabentzako. Orduan esango nuke nerabentzako eta gero ikasketak. Institutora joan, Txinatik etorritzen dena, joan institutora. Baita erronka bat da, erronka bat da instituto guztienentzako, denak gaude horretan. Orduan agertzen da klasean, eta egon behar da 8 ordu hor, ez ulertu gabe. Karo, baina zer lehenesten duzu, egon behar da lagunekin, eta lagunak, hasieran bai egia da ze jatorrak diren gure gazteak, Gazteak, orokorrean diot,
saiatzen direla, kaixo, zer moduz, eta saiatzen dira. Baina egia da, gazteak daudela gaurko egunean. Orduan, lehenengo egunean, bai, ematen diete ratutxo bat, baina ikusten badute horrela barrura daudela, pues a ber, pati orduan nahi duzu asteburu hitz egin edo, ez? Orduan, bueno, pues hor dago, eta nik uste, oso ona dela baita guztientzako. Ze erronkak dira bide guztietan, ez? Berak ere askatu behar da, kendu behar du dolua hitz egiteko eta saiatzeko, eta besteak ere ulertu behar dute, ez dela egun bateko gauza. Ez da bakarrik ongi etorri eta ja animatu da, ez? Dela prozesu bat eta kostatzen dela. Sei elkartean, egunerokoan gero zelan egiten duzue, ze programa edo jarduera izaten dituzue? Bueno, pues, hau guztia ulertuta, ez? Zer behar duen nerabeak, zer behar duen familia, egiten baditugu bi programa direla nerabentzako programak, bat da, astean zehar, astelehen, asteazken edo astearte ostegun, segun urteak. A ber, zu imaginatzeko elkartetik pasatzen dira 100 bat lagun egunero. Orduan, antolatu baditugu txandak. Bai, mugimendua. Da oso divertigarria. Orduan, antolatzen ditugu txandak, segun eta urteak, segun eta, ikusten dugula, esan dizudan orain, bat mugituago, beste ez hain mugitua, hor, terapia egiteko ez, baita, beraien artean. Eta hor, ekartzen dituzte, institutoko tareak edo, bai, etortzen dira bolondresak, matematikan arazoak ditudala, lenguaian, gaztelera ikasteko, edo, eta baina bai, momentu horretan, aprobetxatzen dugu, ze badakigu erronka bat dela ikasketen tema, lehenengo konfidantza transmititzeko, esan igual aurten errepikatzen duzu, eta zer. Baina badaukazu beste aukera bat, aurten indarra hartu bai horrelako mezuak botatzeko. Eta gainera beraien artean ere elkar laguntzeko, ulertzeko hau ez dela urte bateko gauza, egun bateko gauza, ez, lasai. Osea, ongi prozesuan aurrera egin eta... Orduan, astean zehar da, oso talde txikitan horrelako hori gehien bat ikasketak ez usteko eta hor jarraitzeko. Zer da ikasketak utzi? Institutoara ez joatea, da erlazioak ez izatea. Segeratzen dira etxean eta ez dute bizi nahi, ez? Bere buruaz beste egiteko ideia daukate askotan, bai? Osea, tristura oso sakona da. Eta gero, ostiraletan edo batzutan larun batetan, edo asteburutan egiten ditugu jarduerak ezagutzeko Iruña. Ezagutzeko Iruña lehenengo hasieran hasten direnean beraien artean ezagutzeko eta konfidantza eta segurtasuna hartzeko. Bigarren fasean egiten ditugu horrela beraiek jakiteko ze gustatuko litzaieken, non gustatuko litzaieken parte hartzen, ni kirolan edo ni arte plastikoan edo zer da zein da zure afizioa, eta hirugarren fasean joaten gara ezagutzera leku, komunitatean daudelako pila bat, ikusten badugu, direla errotxapeakoak eta behar dituztera lagunak, eta hor dago batean federazioa. Animatuko dugu errotxapeako, hor dagoen, ez dakit izan daiteke batean federazioa, hor premonitore izateko, edo kirola arloan, edo animatzen ditugu parte hartzera beren komunitateetan. Ze elkartean, egoten dira gehienez gutxi gora bera 2 urte. 2 urte doluari aurre egiteko eta indarra hartzeko, ez? Eta gero helburua da parte hartzea beren herritan edo komunitateetan. Ze garrantzi du egoera hau bizi dituzten pertsonen errealitatea ezagutzeak? Errealitatea ezagutzeak zer esan nahi duzu? Beraien egoera, ez, kontatzen duzun hau, ez, zergatik da garrantzitsua besteok ere jakitea sei elkartean zelan egiten den eta zergatik egiten den lan hori? Bueno, ez dakit sei elkartean zelan egiten dugun garrantzitsua den, ze punturaino, ze gure helburua ez da handitu zerbitzua. Gure helburua da Nafarroan dauden herrialde edo zonalde guztietan aukera izatea metodo hau. Hau azkenean da metodologia bat guretzako baliagarri izan dela ebaluazioa egin digute eta badu oso ebaluaketa ona, eta orduan partekatzen dugu bestek ere horre egiteko. Baina bai iruditzen zait garrantzitsua dela jakitea ze garrantzitsua den adibidez nire herrira etortzen direnean, oso gutxitan etortzen dira nire herrira, baina batzutan bai etortzen da emakume bat, zaintzera txikitsuak eta bizitzen da hor interna, esaten denez. Orduan, igual dago plazan, berez ez da familia, bera da zaindari bat, ez?
Baina ze garrantzitsua da hurbiltzea eta esatea kaixo, ikusten zaitut. Ez? Eta nitz egiten nago nire kuadrillarekin, herriko kuadrillarekin, eta bai, pues erosoa, zeia elkar ezagutzen dugu, eta baina pentsatzea ze garrantzitsua izango zen guretzako orain Alemaniara joaten garela, ez? Eta egoera horretan egoten bagara, ze garrantzitsua den pertsona hori, ez? Batean ez den begiratzen dizuna eta kaixo nola duzu izena. Eta baita galdetzea nola zen bere bizitzan, ze iruditzen zaigu ona etortzen direla eta ja, benga, egin behar duzu hemen egiten diren gauzak, ez? Eta batzutan hori ez da, oso garrantzitsua da jakitea, ondokoak jakitea ez esken iban nuen nire egiteko modu bat. Igual kontatzen badizut, jazta, neukan modu hori eta orain aurrera bidean, ez? Baina batzutan ez diogo ematen aukera hori. Jo, eta nola da bizitza Perun? Eta horrela egiten duzu eta ura ez da ilegatzen eta daukagu mundua gure esku. Gero gaude orain udara begira, ez? Gaude pentsatzen ze bidaia egin edo... Jo, eske hor daukazu, mundua daukazu hor zure osoan, ez? Orduan, galdetu. Galdetzearekin, jo, gauza pilo egiten ditugu, da oso terapeutikoa, baina batean pertsonak sentitzen da, ikusita eta sentitzen da garrantzitsua dena, ez? Orduan, zei elkarteko metodo hori praktikan jartzen aldugu, bolondresak ere hori ikasten dute, ez? Nola izan komunitate, ez? Gure gizartea oso individualista den arren, nik ustera indikan badugula, ez? Horrelako jarrera edo. Orain, aipatzen dituzula voluntarioak, okerrez banabil eta hilaldi bat egin duzue voluntario bila baita ere, ezta? Claro, orain abuztuko programa burutuko dugu, abuztuan, alegia. Eta urtero, bai, zergatik bolondresak? Delakoz gizartea, hor gauden pertsonak, gizartean gauden pertsonak, etortzen direla laguntzera, justo hilabete hauetan etorri diren nerabeak, ze programa ezin ziren sartu ez egoen lekurik, eta bueno, horrela, abuztuan hartzen dute indarra, zer egiten dugu abuztuan. Bada, hau guztia, baina goizetan, goizean, Marte erditan elkartzen gara elkartean talde txikitan, igual da beren lehenengo aldia ateratzen direla etxetik, batzuentzako, igual joan dira institutora, baina ez dira harremandu gehiegi. Abuztuan egiten duguna da, ikusi zein da bere ikasketa maila, ze ikasketak zituztenan, ze non jartzen zuten igual arreta gehiago, non gutxiago, eta lagundu irailara begira, berriro hasi behar dira institutuan, joan aurreratzen edo berotzen, esango zen hori. Orduan, dago matematika, dago lenguaia, dago batzutan fizika eta kimika, horrelako ikasgaiak, eta gero, 10 erdietatik 12 erdietara, horrelako ikasketekin erlazionatutako jarduerak. Eta gero, goizaren bukaeran, joaten gara, adibidez egun bat pasa piztinara. Egin dugu, orain apirila maiatzan egin ditugu igeriketa klaseak, zer lurralde guztietan ez dago piztinarik, ez da oso hemengo gauza bat, edo ez dakite igeriketan, edo ez dira jarri baino jantzia. Eta dira nerabeak. Orain joan piztinara, jarri baino jantzia, gainera zarain desberdina eta ez, orduan, hori guztia praktikatzeko. Orduan, egun batean bai joaten garela piztinara, animatzeko, parte hartzeko bere piztina publikoetan, edo ez publikoa, berdin baina, piztinetan, eta ere joaten gara ezagutzera adibidez Ciudadela aldea, joaten gara ezagutzera errekaren bat, egiten ditugu ariketa desberdinak, adibidez NUP unibertsitatearekin egiten dugu urtero aztertu Arga ibaiak daukan kalitatea, ura daukan kalitatea, horrelako jarduerak ezagutzeko Iruña eta saiatzen gara parte hartzen Iruñeko udalak edo Berriosaurko udalak edo egiten dugula eskaperrun bat, ezagutzeko iria, saiatzen gara apuntatzen. Egia da garela 50 lagun parte hartuko dutela, orduan, batzutan zailtasunak hor daude, garela gehiegi, joten gara masan, baina oso programa polita da, abuztukoa, ze etortzen dira beste lasaitasun batik. Ez daude hor... Eskolako ritmo horretan. Eskolako ritmoa da mortala, orduan, daude lasaiago, eta orduan nik uste dela programa goxoago. Gero, abuztuko programan parte hartzen dutenak, segurazki jarraituko dute, gero urrian berriro egongo dira sei elkartea. Bai abuztuko programan eta bai kurtsoan zeharreko egunerokoan,
Zein da Bolondresen papera elkarte honetan? Begira, esaten badiazu, hitz bat, esango nuke kuriositatea. Kuriositatea izatea, ez? Berezi sentiarazteko nerabe hauek, ze oso gutxitan igual galdetzen diegu, eta nongoa zara, eta nola zenan bizitza, eta zura mona zen moduz. Kuriositatea iruditzen zait, kontzeptu interesgarria. Zein da helburua? Pues harrera eman, gure txiki komunitatera, eta lagundu, batzuk, etortzen dira ingenieroak. Eta orduan, matematikan sentitzen dira oso ongi, baina gero egiten dugunean jolasak, ez egiten ditugu jolasak, ratu guztien harremantzeko, hor ja batzutan sentitzen dira ez, baina gero, benetan, ingenieroak badago, orain, totzezeit burura, Bolondres bat daramala 15 urte elkartean, eta hasieran, baina matematika, ez? Eta ikusi du, ez? Garrantzitsua den baita, askatzea, jolasa momentu horiek, zeda, bada, dena egiten dugu binkulaziorako, ez? Osea, lotura horiek sortzeko eta gero badago oso, niretzako oso interesgarria den papera dela premonitoreak. Dira, orain arte nerabeak izan direnak, ongi daude bere prozesuan edo behar dute ardura bat, ez, dago denetarik. Eta orduan orain abuztuan dira antolatzen dutenak etorri berriak diren nerabe hauen kaleko jarduerak. Orduan orain ekainean egingo dute formakuntza bat, eta formakuntza horretan joango dira Gazteriaren etxeetara, daudela pila bat hemen Iruñan eta Iruñerrian, joango dira, eta montatuko dute plan bat, helburu desberdinekin. Karo, hau nerabentzako oso garrantzitsua da. Ze esaten dute, zu orain dela 2 urte ni bezala esan den, eta orain horrela zaude, orduan, badago itxaropena. Aukera ikusten duzu zuzenean, ez? Bai. Eta, galdetu nahi dizun, 6 elkarteak ze mezu helarazi nahi du Nafarroako gizarteari? Hombre, esango nuke denboraren mezua, behar dugula denbora eman, elkarri, ibiltzen garela presaka, ez dakit, hausnarketa sakona egin barko genuke, beti korrika, gainera tituluak atera behar ditugu eta apuntatu ona, eta oso gutxitan ematen diogu aukera elkar ezagutzera, baina gutxienez ez bat dugu elkar ezagutu, esango nuke mesedez aurre iritzirik ez sortzeko ezagutu arte. Ze benetan, gutxienez 6 elkartean parte hartzen duten gurasoak dago denetarik, nire beti bezala dago denetarik, baina benetan merezi duela, denbora ematea ezagutzeko eta gero hortik aurrera ja, ez. Ez dakit, esango nuke denboraren arazoa dela amankomuna, eta kuriositatea, esan dudana galderak egitea. Niri askota gertatzen zait, ninoala leku batera, eta zezaude ikasten, eta zezaude egiten, ez? Eta gero isiltzen ezenean ez diate galdetzen, eta pentsatzen dut. Oso interes gutxi! Ez dakit, gustatuko litzaidak, jendeak ere, interesa izatea, ez? Eze pentsatu, etorri direla, pobreak direla, eske hori, zergatik, ez? Eta zergatik merezi du 6 elkarteak denbora hori ere bai, eta babesa? Denon artean sortu dugun elkartea delakoz, eta begira, niretzako interesgarriena da familiak berak, ez? Direla hor elkartean, ebaluazioko zonak dira, familiak esaten dute, eske da leku berezia, ez? Gero, igual ama bat, bere seme alaba ez du parte hartzen, etortzen da beste amatxo bat, eta izaten dira beti hor animatzen dutenak, ez? Nik uste hor dago gakoa, ez? Ikusten duzunean nerabeak ongi, obera joaten direla, eta ongi daudela, eta familiak ere, eta ongi bagaude, ni naiz gu garelako. Ni nire herrian, ez banago ongi, segurazki herrian partikatzen dudana ez da ona izango. Orduan, nik uste gizarte hobe horretara joaten garelako. Nik uste oso elkartea dela oso elkarte polita. Ez da nik hor nagolako orain, baina benetan Bolondresa izatea abuztuan adibidez, iruditzen zait oso aukera polita, lehenengo mundua izateko, zure esku, ze hor dago denetarik, mundu osoa, orain azken denboraldia gehien bat etortzen dira Kolonbiatik, Perutik, Marruekosetik, ere Marruekos.
Maroko, nola hitz egiten dugu, ez, Marokoko jendeaz, jo, nik uste dut ez dugula eman denbora, ez, paratzeko eta esateko baina, eta zu zer, ez, eta hitz egin, baina sakondu, ez, baina ze pentsatzen duzu, zein da zure iritzia, nola egingo zenuke hau, ez dakit, eta da izugarria, ez. Bukatzeko, Maite, zer da benetan harrera egitea? Benetarrera egitea, pues begira, paratzea, zuk egin didazun bezala, hemen, egin didazula oso harrera ona, agurtu, zure kulturan den bezala, hemen izan dira bimusu, izaten alda bezarkada, izaten alda kaixo, batzutan ere, eta denbora eman hitz egiteko, hori da harrera, oso orokorra. Gero, hor terapeutak ibiltzen dira galderak egiten, galdera zehatzak, doluaren inguruan, errazioen inguruan, baina eske denak gara harreran jakintsuak, ze egunero gaude joaten lekuetara, eta agurtzen dugu, ez dugu agurtzen, begiratzen dugu begietara, ez dugu begiratzen, pues hori, ez, gure gorputzaren eta parte izatearen, ez, pues, mugimendu hori guztia. Mila esker, Maite, gure etortzeagatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Ez, pues bakarrik bota, mezua, edo nork etortzen aldela, sei elkartera, ditugu jubilatuak, ditugu gaztetxoak, eta hori beti da, nahasketa hori beti da baita, benetan eskertzeko, eta hori goizetan, abuztuan, animatzen denari ongitorria harrera emango diogu, formakuntza eta ongi pasatuko dugula. Mi esker. Mi esker zuei ere egiten duzuen lanagatik eta hurrengor arte. Hurrengor arte, aio. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku... Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.